Bihar izango da gabe oso niretzako bintzat eta udaltzaile gobernu guztiarentzako eta getxorentzako nik uste dut oso egun garrantzitsua. Bihar zabalduko ditugu ateak getxon gazteak babes ofizialeko etxebizitza alokatzeko atea zabaldu egingo dugulako. Eta hori ez da inoiz gertatu getxon, beraz alde horretatik oso importantea jakin badakigu zelako arazoekin topatzen diren gazteak, batez be, azken batean getxon etxebizitza bat lortzeko momentuan, ezta. Bere momentuan aurkeztu genuen hiri zoruetan garatzeko etxebizitza plan berezi hori, zuzen ere 2009ko azkenengo hilabetetan eta bertan argi eta garbi izan nuen guretzako lehentasuna zeukala etxebizitzari iristeko alokatzeko bidea dudarik gabe, ez batez be gaztengan pentsatuz. Esperientea zabaldu genuen, orain dela hilabete batzuk osoko bilkuran eta zorionez azkenean enpresa bat aurkeztu da eta bihar erabakiko dugu enpresa honi kontratuan adjudikatzea batean promozio aurrera eramateko eta promozio honen ezaugarriak hauexek dira 155 etxebizitza alokatzeko promozioa garatu egingo da, bultzatu egingo da. Horietatik 83 etxebizitza izango dira 35 urtetik berako gazteentzako zuzenduta, 6 etxebizitza ezgaitasuna duten pertsonentzako, 11 etxebizitza familia monoparentalentzako eta 45 etxebizitza izango dira kolektiboetan sartzen ez diren pertsonentzako. Eta ez bakarrik hori egingo ditugu etxebizitzak alokatzeko sistemaren bitartez kudeatzeko, baina bihar ere eta enpresak aurkeztutako proposamenaren arabera 103 aparkatzeko plaza berriak ere egingo ditu. Ze alde batetik dugu etxebizitzak trastero eta garajeekin, etxebizitza bakoitzak edukiko ditu bere trastero eta edukiko du bere trastero eta bere garajea, eta beste aldetik garatu egingo ditugu 103 aparkatzeko garajeak etxebizitza horiekin vinkulatuak ez daudenak. Beraz, aparkalekuari dagokienez ere aurrerapauso bat ematen dugu Algortan, eta nik uste dut ere azpimarratzekoa dela ikusita zerako arazoa dugun ere aparkalekuaren problematika honetan Algortan. Beraz, azken batean nik uste dut bihar erabaki oso garrantzitsu bat hartuko dugula, arro gaudela azken batean getxon udaltalde gobernu honetatik nolabait etxebizitzari iristeko alokatzeko bide hori zabaldu egiten dugulako, eta beraz jarraituko dugula hiri zoru horretan sartutako etxebizitza plan hori garatzen dudarik gabe hurrengo legealdian, eta pendientea dugu ere hain zuzen ere APOren revizio prozesu horretan etxebizitzaren inguruan egin behar dugun hausnarketa aurrera eramateko eta erabakiak hartzeko, eta hori egingo dugu hurrengo legealdian ere.